Nafarroko gobernuak Iberdrolak eta Siemens Gamesak asmoen akordioa sinatu dute Nafarroan energia elektrikoaren biltegiratze termikoko sistemak bultzatzeko. Nafarroko gobernuak 2018-2028ko etxe bizitza plana onetsi du, gazten emantzipazioa, etxe bizitza eskuragarria eta bizitoki parkearen zahar berritzea dira planaren lehentasun nagusiak. Lan optikoa erakusketan Monika Aranda artista iruindarrak egungo mundua eta aro digitalaren ondorioak ardaz dituen hausnarketa jarri du ikusgai. Larunbatean Sanduzelaiko Zibiboxean Anari Alberdi euskal abeslari eta musikagileak kontzertu emango du. Emanaldia 8 hasiko da, sarrerak 6 euroan salgai. Amaia Molinetek baliteke lurrak sortu aurretik bezalakoa izan nahi izatea izenburupean bildutako argazkien aurkezpena eginda gaur Ziudadelako bolborategian. Gobernuak Laxoaiokoa kultur intereseko ondasun inmateriala izendatu du. Baztanen eta Malerrekan baizik jokatzen ez den euskal pilotaren modalitaterik zaharrena aitortu du. Ea zenolako titularrak edo lerroburuak utzi dizkigun maiatzaren 10ak. Foru gobernuak Iberdrolak eta Siemens Gamesak akordioa sinatu dute. Helburua edo xedea Nafarroan energia elektriko termikoa gordetzeko sistemak sustatzea da. Nafarroko gobernuak Iberdrola Renovables Energiak eta Siemens Gamesa Renewable Energy asmoen akordioa sinatu dute Iruñan. Nafarroan energia elektrikoaren biltegiratze termikorako teknologi bideragarria ote den aztertzeko. Akordioa sinatzeko ekitalian izan dira Garapen Ekonomikoko Kontseilari eta Nafarroko Gobernuko lehendakariorde Manu Ayerdi, Iberdrola Renovables Energiko zuzendari nagusia Julio Castro eta Siemens Gamesako teknologia arloko zuzendari Antonio de la Torre. Akordionen helburua bideragarritasunari buruzko aldez aurreko azterketa egitea da. Energia elektrikoaren eskala handiko egiazko biltegiratzearen prototipoa eraiki eta ustiatzeko. Biltegiratze sistemak giltzarrizkoak dira transizio energetikoaren erronkari aurre egiteko. Eguzkia edo haizea dagoenean energia berriztagarriak kopuru handietan erabiltzen aldira eta askotan horniketak sarearen ahalmena gainditzen du. Biltegiratze sistemek gain karga garaien eta ekoizpen murritzeneko epealdien arteko goraberak moteltzen laguntzen aldute. Ayerdi lehendakariaren hitzetan jatorri fosileko energiaren konsumoa murriztu nahi badugu, garrantzi gorenekoa da energia berriztagarria, gero eta gehiago sistemako energia horniketaren bermearen oinarri izatea. Horren harira jatorri berriztagarriko energia elektrikoaren eskala handiko biltegiratzeak giltzarrizko garrantzia izanen du prozesu honetan. Energia biltegiratzea giltzarrizko izanen da etorkizuneko elektrizitate sisteman izan ere energiaren kalitatea hobetzeaz gain, horniketaren egonkortasuna eta fidagarritasuna bermatzen eta jatorri berriztagarriko elektrizitatea sarean aisago integratzen lagunduko du, adierazi du Julio Castro. Gaur abiarazi dugun ekimenari esker aurrera pausok ematen jarraitu ahalko dugu soluzio berritzaileen identifikazioan etorkizuneko erronka energetikoi erantzuteko. Gure ekonomiaren elektrifikazioarekin konprometituta dauden bi bazkide bikainen eskutik, beti ere, berrikuntzari eutsiz, berrikuntza baita aldaketarako palanka, energetikoki garbiagoa, lehiakorragoa eta iraunkorragoa izanen den mundu baterantzko transizioa. Biltegiratzeak eginkizun erabakigarria izanen du bihar etziko energiaren testu inguruan. Harro gaude gure teknologiaren aplikazioan Nafarroa bezalako komunitatea aintzindari batean aztertzeaz eta berriztagarrien sektoreko erreferentzia bihurtu den Iberdrola konpainia bazkide izateaz esan du Antonio de la Torrek. 1000 megabatio baino gehiago instalatuak dituelarik Nafarroko foru komunitateak potentzialtasun handia du energia berriztagarri ekoizteko eta akordio honen bitartez ahalik eta probetxurik handiena atera nahi zaio ekoizpen arloko potentzialtasun horri, biltegiratzeko aukerak aztertuz.
Horren harira, jatorri berriztagarriko energia elektrikoaren eskala handiko biltegiratzeak giltzarrizko garrantzia izango du prozesu honetan. Gaur, protokoloa sinatu dugu Iberdrola eta Siemens Gamesarekin biltegiratze sistema garatzeko gure lurraldeko ekoizpen potentziala guztia aprobetxatu dadila. Horregatik, Nafarroaren aldeko apustua eskertu nahi diet, bai Iberdrolari, bai Siemens Gamesari. Mila esker zuen konfiantzagatik, eskerrik asko. 2018-2028ko etxebizitza plana onetsita. Gazteen emantzipazioa, etxebizitza eskuragarria eta bizitoki parkearen zaharberritzea dira lehentasunak. Eskubide sozialetako lehendakariorde Miguel Laparrak aurkeztu du Nafarroko gobernuak onetsitako 2018-2028ko etxebizitza plana, parte hartze publikoaren epea bukatu eta etxebizitza kontseiluaren aldeko irizpena jaso ondoren. 2019-2022 epealdirako planak 350 milioi eurotik gorako aurrekontua izanen du, hotz, 130 eurotik gorako urteko gastua persona bakoitzeko. Espainiako gainerako lekuetan zenbateko hori ez da 10-12 eurotik gorakoa. Planaren kopuru nagusiei dagokionez 2019-2022 epealdirako helburua da alokatzeko laguntzak 4.500 gazteri eta 3.050 familiari helaraztea. Baita beste 560 familiari ere, alokatzeko polsaren, foru funtsaren eta gizartaratzeko errentako etxe bizitzen bitartez. Halaber, helburuan artean finkatu du gutienez alokairu sozialeko 755 etxe bizitza sustatzea salmentarako 1.100 etxe bizitza babestu eta 140 etxe bizitza beste formula berritzaile batzuen bitartez. Hala nola, erabilera lagatzeko kooperatibak, coaching deritzona, beko solairok etxe bizitza bihurtzea eta bar. Zahar berritzari dagokionez planak 22.300 etxe bizitza zahar berritzeko helburua du, 4 urteko epealdi honetan laguntza publikoaren bitartez. Gainera, 10.000 etxe bizitzei irisgarritasun unibertsala ematea, zein 5.020an inguratzale termikoa jartzea aurre ikusten da. 2028ra begira helburu nagusia 10.000 etxe bizitzatako bizitoki parkea errentamentu merketa babestuan izatea da helburu. Etxe bizitza alokatzearen kostua goitik bera murriztuz gaztentzat, guztizko bizitoki parkearen 175 irisgarri eginez, eta etxe bizitza politiketara bideratutako aurrekontu baliabideak pixkanaka gehituz. Laparra lehendakari ordea pozik agertu da azterketa eta elaborazio prozesu luzearen ondoren taxututako planarekin. Etxe bizitza duineko eskubidea eta sarbidea ongizate estatuaren oinarritzat kokatu behar ditugu. Etxe bizitza giltzarrizkoa baita familien bizimoduaren erabateko garapenerako. Duintasunezko etxe bizitzari gabe, gainerako eskubide sozialak eta herritarren eskubideak hutsaren hurrengo dira. Noski oinarri horrek baliabideen munta handiko inbertsioa eskatzen du. Monika Aranda iruindarraren lenoptikoa erakusketa ikusgai zitadelan. Egungo mundua eta aro digitalaren ondorioa jorratzen ditu. Gaurtik Monika Aranda Castellanos artista iruindarraren panoptikoa instalazioa Ziudadelako labean egongo da jendaurrean ikusgai. Bizigaren mundu digitalaren inguruko hausnarketa eta egileak berak artearen inguruan egindako hausnarketa bere sorketari bizitza emateko teknika ezberdinak erabili baititu. Panoptikoaren sekretuak ekainaren 30 arte ikusi ahalko dira. Instalazioak 5 besoko panoptikoa bir sortu du, besoek proposamen bana eskaintzen dutela. Aro digitalean personek jasatzen dituzten kontrola eta behaketa zein egoera horren ondorioak ardatz. 5 proposamenetako bakoitza plastika hizkuntza ezberdin batez sortu da. Margolanak, argazkiak instalazioa ikusgai bertaratuek behatxulo batzuetatik begira aurkituko dituzte. Panoptikoak egungo munduaren inguruko hausnarketa bultzatu nahi du, jakin minari eta ezustekoari deika, aldi berean arte adierazpen guztiak aldarrikatu nahian. Maitena Muruzabal kultura eta hezkuntzako zuzendariak eta Monika Aranda berak aurkeztu dute arte sorketa hau. Instalazioa Ziudadelako labean izango da ikusgai honako ordutegi honetan. Asteartetik ostiralera 6:30 bederatzitara. Larun batean 12 ordubitara eta 6:30 bederatzitara. Eta igande zein jaiegunetan bakarrik goizez 12 ordubitara. Monika Aranda Castellanos Iruñan sortu zen 1976an, arkitekto teknikoa eta eraikigintzako ingenieria da.
bere bizitzan artea beti hortxe egon bada ere. Arkitekturan ziarduenean artea zaletasuna zuen, gero interiorismoarekin batera ere bai, eta gaur egun bere bizimodua du, izan ere, marrazkigintza eta margolaritzan haur eta nerabendako irakaslea da. Gainera, sortzen eta hainbat arte ekimenetan parte hartzen jarraitzen du. Maiatzean eta ekainan artista iruindarrak Ziudadelako labeko instalazioarekin batera, Gaiarre antzokiko figuranteak erakusketa ere badauka ikusgai. Bertan itzala antzerkiak hizkuntza gisa erabiliz antzerkia omenduta. Azken urteotan hainbat talde erakusketatan eman ditu bere lanak, hala nola Barcelonan, Fábrica de las Gomasen, Ormulu Galerian edo Reziklarte Aretoan, Iruñan, Zizur Nagusiko Kulturetxean eta Atarrabiako San Andres Errotan. Horrez gain, batean kale bestean esku hartzea egin zuen Iruñako zezen plaza hondartza handia bilakatuz. 2017an bakarkako 2 erakusketa hauek egin zituen, desartikulatuak Lanbroan, Iruñan eta artikulatuak Zizur Nagusian. Bihar maiatzak 11 larunbatarekin Sanduzelaiko Zibiboxean, Anari Alberdi euskal abeslari eta musikagileak kontzertua eskaini egingo du arratsaldeko 8etan. Sarrerak 6 eurotan daude salgai. Anari Alberdi euskal abeslari eta musikagilea larunbatean iritsiko da Iruñara bere taldearekin. Sanduzelaiko Zibiboxean kontzertu eskaintzeko udalak eta Zibibox sareak antolatutako 4 hileko programazioa. Emanaldia 8etan hasiko da, sarrerak 6 euroan daude salgai Zibibox sarean eta vbikoitza iruna.eus zein vbikoitza pamplona-eskultura.es udal webguneetan. Kontzertuari eta ibilbideari buruz Anarik berak idatzi duenez, kasualitateak kasualitatea ekartzen du askotan, eta horixe da nire kasua. Kasualitatez hasi banintzen musika munduan, kasualitatez gertatu da ondorengo dena. Lanak, kontzertuak, musikari lagunak. Bakarrik jaio eta bidean lagunak hartu. Mikel Abrego, Xabier Olazabal eta Borja Iglesias artisten eskutik noa, bihotzetik hala ere Xabi Estrubel, Jon Oiartzun eta Maite Arroita Jauregi. Denek egiten dute Anari gu, bakardadean hitza. Sonoritateari erreparatuz oraindik egiten darraien errekada iturri desberdinetatik edaten duena. Azken finean iturri oro dira ura, roka. Batzutan leuna, bestetan gogorra, beti bustia. Jan berriz hitza. Aho bete hitz ikusiak, ikasia, bilakatuak, ez aurkituak, lapurtuak. Errekaren gainean doan paperezko batela. Errekak behar du, berak errekaina. Anarik esaten jarraitu duenez. Anarik 1987an hasi zuen bere ibilbide artistikoa eta urte asko eman ditu aldi berean. Gaztelania eta literaturako zein filosofiako irakasle, 2. hezkuntzako instituto batean. Musikan Fish O taldean bateri jotzaile eman zituen lehen urratsak, letrak inglesez zituztela. Euskara adierazpide izatea erabaki zuen eta 1987an debuta egin bere izena zuen diskoaz. Anari bertan, Mikel Abrego, Xabi Estrubel eta ondoko diskoetan ere lagun izango dituen euskal musikariek parte hartutan. Horrez gero beste lan hauek sortu ziren, abiak zebra irla izan, zure aurrekari penalak eta epilogo bat, kritikaren aldetik horietako batzuk oso arrakastatsuak. Anarik agertokian edo musika sortzean sentitzen duen ziurtasunik ezak haren agerpenak mugatu ditu bai zuzenean bai estudioan. Anari Alberdirekin ahotsa eta gitarra Sanduzelaiko Zibiboxeko agertokian izango dira haren taldearen gainontzeko kideak. Xabier Olazabal drak baixuan, Ander Mujika gitarran, Mariano Hurtado teklatuetan eta Mikel Txopeitia baterian. Gaur Zitadelan Amaia Molinetek argazki erakusketa aurkeztu du baliteke lurrak sortu aurretik bezalakoa izan nahi izatea izenburupean.
Gaurtik maiatzak 10 eta ekainaren 30 arte Ziudadelako bolborategian ikusgai egongo da Amaia Molinet sortzaile lodosarraren baliteke lurrak sortu aurretik bezalakoa izan nahi izatea erakusketa. Proposamena mugaren tensioa arakatzen duen argazki eta bideo erakusketa da. Izan ere, azken urtetako lanaren ardatzetako bat lurraldetasuna izan du, nortasun ikur gisa eta horri lotu dizkio oroimen eta arkitektura nozioak. Azken batean, paisaia eraikuntza naturala baino askoz gehiago baita. Kulturala, politikoa edo are soziala ere bada. Bolborategian ikusgai egongo den proiektua elkarren kontrako paisaiak dituzten urruneko tokitan garatu da. Mendebaldeko Sahararen horizontaltasunean eta Islandiako vertikaltasunean halako moduan non bi espazio vektore hoiek irudietan ez ezik aretoaren barruan duten antolamenduan islatzen baitira. Egileak muga banatzailea naturalak parez pare jartzen ditu, esate baterako Islandian Atlantikoko xafla kontinentalak eta Ipar Amerikarrak bat egiten duten tokian dokumentatzen duenean, baina era berean mugak gatazka batetik eratorritako gauza artifizial gisa islatzen ditu. Saharari buruzko argazkietan kolonia garaiko jatorria izanagatik oraindik ebatzi ez den gatazka geopolitikoa agerian jartzen du. 2750 kilometro baino gehiagoko horma esia ekarri duena. Maitena Muruzabal Iruñako udaleko kultura eta hezkuntzako zuzendariak eta erakusketaren egileak aurkeztu dute erakusketa Ziudadelako kultura garaikideko hiri-artea zentroaren proiektuaren barruan. Amaia Molinet lodosarra 1988an sortu zen. Arte ederretan lizentziaduna da 2012an eta Euskal Herriko Unibertsitateko arte garaikide teknologiko eta performatiboan masterra du. Horrez gain argazkigintza, eskultura eta performantzeri buruzko lantegi ugari eman ditu. Bakarkako zein taldekako hainbat erakusketatan parte hartu du Molinetek, besteak beste, 3 hiri hauetan Iruña, Bilbo, Gasteiz, Donostia, Madril, Palermo, Granada, Logroño eta Londres. 2018an Mapa Munditarrak proiektuan sortzaile gonbidatua izan zen. Egileak azaldu du bere ustez argazkigintza eta filmazioaren bidez harrapatutako ekintza garrantzitsuak direla, norberaren eta ingurumenaren arteko lotura estuak sortzeko modua eta mugatutako lurralde jakin batean lan egitearen naturaltasun polemikoaren barruan oreka aurkitzeko modu ere direnez gero. Erakusketa ekainaren 30 arte bisitatu ahalko da. Ziudadelako erakusketa aretoetako ordutegia udakoa da maiatzaren 1etik. Hortaz, erakusketa asteartetik ostirala era egongo da zabalik 6:30tik 9:00, larunbatean 12:00tik 2:00 eta 6:30tik 9:00 eta igande eta jai egunetan 12:00tik 2:00. Laxoa jokoa kultur intereseko ondasun inmaterialean bilakatu da. Foru gobernuak izendatu du. Nafarroko gobernuak Laxoa jokoa kultur ondasun inmaterial izendatzea onartu du. Izendapenerako espedientea 2018ko abuztuan ireki zuen kultura, kirol eta gazteriako departamentuak. Laxoa elkartea kultur elkartearen proposamenez. Laxoa baztanen eta malerrekan baizik ez da jokatzen eta baliteke euskal pilotan bizirik dirauen modalitaterik zaharrena izatea. Pilota jokoaren historia. Jau de Pam deritzon aintzindari zuenetik hasita, Laxoaren historia izan da 19. mendearen bukaerako ereineraino orduantxe sortu baitziren zeharkako modalitateak. Azken hauek eta bereziki xisterak lortutako arrakastaren harira Laxoa baztertu joan zen 20. mendean eta baztanen eta malerrekan baizik ez du iraun gaur daino. Laxoatik sortuak dira egungo plaza eta frontoietan nagusiak diren modalitateak. Laxoa plaza librean jokatzen den zuzeneko jokoa da eta 4 pilotarik osatutako 2 talde aritzen dira aurrez aurre. Sakea harri finko edo plazaren alde batean jarritako botarritik egiten da eta jokalariek larruzko eskularru espezifikoak jantzita pilota zuzenean botatzen dute tantoa edo marra lortu arte. Laxoan aspaldi pilota soroetan jokatzen zuten herritik distantzia batera zeuden zelaietan. Beranduago hiri barrutiko plazetan jokatzen hasi ziren. Euskal pilotaren inguruko beste joko batzuen antzeko ezaugarriak ditu, hala nola, bote luzea, errebotea edo paxaka.
Euskal pilotaren eremutik kanpo badira oso antzeko bestelako modalitateak Espainian, Valentzia edo Lanzaroten, Europan, Frantzia, Belgika, Holanda eta Italian, eta Amerikan, Mexiko, Kolombia, Ekuador edo Argentinan. Kultur ondare inmaterialaren ikuspuntutik Nafarroarentzat garrantzi berexia duen ondasuna da Laxoa jokoa, berexia delako eta urtetan zehar iraunduelako izan ere, pilota modalitate hau komunitate barneko transmisioaren adierazpen bizia da, bertan errotua eta partekatua. Berezitasun hoiez gain Laxoa jokoan beste batzuk ere nabarmentzen aldira. Herrietako plazak hartzen ditu, elizarekin oso lotuta dago. Jokorako espazioa bezala, eliza atariak, hormak eta teilatua. Naiz apaiz pilotarien erreferentzi historiko ugariengatik edota egun ere errespetatzen diren erritu erlijiosoengatik. Angelusean partidak etetea kasu, eta lanbide tradizionalak bizirik irautea eskatzen du, hots, ezinbestekoak diren bi tresna egiten espezializatuak, pilota eta eskularrua. Baina bizirik iraute hori zailtzen duten faktore ezberdinak izan badira, esate baterako lurralde eremu gutxitan ezarrita egotea, jokalari gutxi izatea, arauak konplexuak izatea, alboko eraikinei edo jokatzeko lekuei kalteak egitea, eta beharrezko tresna fabrikatzen dituzten artisauak pixkanaka desagertzen joatea. Horrekin batera nabarmendu behar da Laxoa identitatearen osagaitzat hartzen duela protagonistek naiz komunitateek. Harreman sozialak indartzen dituela komunitateko kiden artean. Belaunaldiz belaunaldi gorde eta transmititzen dela haurtzarotik gozatu eta praktikatzen den heinean. Erritualizazioak bereizgarritasuna, bateratasuna eta iraunkortasuna eman diola, eta zentzumen eta emozio bidezko esperientzia osatzen duela. Zentzumen bidezko erregistro ugari bilduz, soinuak eta irudiak tarteko. Zeroa lainotsu egongo da eta euri egingo du maizago goiz partean, baliteke ekaitza jotzea arratsaldean. Goizean goiz hego-haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuko da, temperatura nahiko igoko da. Larunbatean egunaren lehenengo partean zeroa lainotsu egongo da, baliteke euri txiki egitea. Arratsalde aurrera joan ala, eguzkitsu geratuko da. Ipar-haizean nagusi ondoren, temperatura minimoak eta maxima jaitsiko dira batez ere altuenak. Igandean giro argioagoa espero dugu, lehen ordutan oraindik ere lainoak ikusiko ditugu, trinkoagoak izango dira ekialdean eta lainogune batzuk ere sortuko dira. Goizak aurrera egitearekin batera ordea hobera egingo du eta lainoak desegiten joango dira. Arratsaldean giro argia izango dugu, zeruan goi laino batzuk direla. Argitzera egin arren, haizea ipar ekialdetik finkatuko denez, temperatura ez da gehiegi igoko. Nafarroko gobernuak Iberdrolak eta Siemens Gamesak asmoen akordioa sinatu dute Nafarroan energia elektrikoaren biltegiratze termikoko sistemak bultzatzeko. Nafarroko gobernuak 2018-2028ko etxe bizitza plana onetsi du, gazten emantzipazioa, etxe bizitza eskuragarria eta bizitoki parkearen zahar berritzea dira planaren lehentasun nagusiak. Lan optikoa erakusketan Monika Aranda artista iruindarrak egungo mundua eta aro digitalaren ondorioak ardaz dituen hausnarketa jarri du ikusgai. Larunbatean Sanduzelaiko Zibiboxean Anari Alberdi euskal abeslari eta musikagileak kontzertu emango du. Emanaldia 8 hasiko da, sarrerak 6 euroan salgai. Amaia Molinetek baliteke lurrak sortu aurretik bezalakoa izan nahi izatea izenburupean bildutako argazkien aurkezpena eginda gaur Ziudadelako bolborategian. Gobernuak Laxoa jokoa kultur intereseko ondasun inmateriala izendatu du. Baztanen eta Malerrekan baizik jokatzen ez den euskal pilotaren modalitaterik zaharrena aitortu du.